Egunon, Mondragon korporazioak konpromisoa dauko herriarekin, Mondragon korporazioak konpromisoa dauko euskerarekin, 1987an idatzi genituen gure printzipioak, 10 printzipio, 8. printzipioan eraldaketa soziala jaso genuen euskara. Esan genuen eta esaten dugu euskara hizkuntza nazionala dela eta suspertu egin behar dugula. 2006an garatu genuen nolabait politika hori eta onartu genituen korporaziorako gure eno euskara normalizatzeko oinarriak. Eta ordutik plan estrategiko bat egiten dugun bakoitzean puntuetako bat euskara da. Helburuak eta adierazleak jartzen ditugu euskararentzako. Horren ondorio da, adibidez, gure kooperatiben artean 90%-ak daukala bikain ziurtagiria, maila ezberdinetako bikain ziurtagiria, gure kooperatiben 63%-ak dauka euskara plana, ulertzen dugu euskara plana dela erreminta nahi badugu eraginkortasunez normalizatu euskara enpresetan, eta Nafarroan adibidez, kooperatiba, enpresa gutxi batzuk daukate euskara plana, enpresa gutxi horiek kooperatibak dira, Mondragon taldeko kooperatibak. Hori ez da kasualidadea, sensibilidadea gizartean dago, eta kooperatibetan sensibilidade hori zuzenean doa aginte organoetara, aginte guneetara. Langileak bazkide gara, langile gehienak bazkide gara, jabe gara, eta guk hartzen ditugu erabakiak batzar nagusian kontseilu rektorean. Ez da kasualidadea izango ere, ekitalde hau Orona kooperatiban egitea. Azken batean, esan nahi duguna da, gustora gatozela horrelako ekitaldietara, gustora gatoz elkarlanera, eta garrantzitsutat jotzen ditugula horrelako dinamikak, guk ere etxean bide bat egin dugulako, baina hondikan asko daukagulako egiteko. Egunon danoi, nik uste dut, honezkeroia orduterri egin dula metroan, beldinea batetik bestera ibili garela, eta orain gure proposamena izango da, hiriburutik, metrotik, mendi aldera jauzi bat egitea, ezta? Basoan bueltatxo bat egitea. Eta horretarako, erabiliko dugun beste grafismo bat, probat metrokoa alde batera itxitxa, eta mendian erabiltzen dugun beste kode estandarizatu eta unibertsal hau, ezta? Eta hori gehien bat izango da esplikatzeko gu jende aurreko ekitaldietan, gure esperientzia zuekin partekatzeko, ezta? Oso eskema simplea da, alde batetik jartzen dugu zenolako eremuetan lan egiten dugu, beste alde batetik ere esplikatzen dugu egoera gako batzuk, zentzu diran eremu bakoitzean, eta azkenien lortutako emaitza batzuk, ezta? Eremuetan, hemen ikusten duzue, gertuko edo rekorrido laburreko ibilaldietan, ibiltzen garela gehien bat zentro korporatiboan mugatutako eremua, zentro korporatiboa da guk gure bulego nagusiak, eta hor gutxi gora bera 50 pertsona edo ari gara lanean, departamentu ezberdinetan, bai berrikuntzakoak, bai finantzetakoak, bai personalekoak, danetik dago, eta hor, egoera gaku batzuk, nik uste dut importantea dela, eta lehen ere aipatu da, euskaraz ulertzen ez dutenak, gu zenbatuta dauzkau, eta 13% dira, ezta? Eta gainera, ez dira dana konzentratzen departamentu bakar batean, baizik eta sakabanatuta daude departamentu guztietan, ezta? Gero, bestalde batetik, beste egoera gako bada euskaldunon leialtasuna euskararekiko, ezta? Guk urtero neurketak egiten ditugu, ez dira neurketa zientifikoak, dana esan beharra dago, baina gutxi gora bera, zenbatuta daukagu leialtasuna euskaldunen artean 40%-ean kokatu dugula, ezta? Emaitzak, euskaldunekin osatutako batzordeak, era naturalean, nik uste dut euskaraz egiten dugula, zentro korporatiboan. Ajustatu beharreko gauza batzuk ere badaude, bilera informatiboetan guk urtero bi bilera informatibo egiten dugu gure kooperatiban, eta 40%-ean euskaraz egiten dugu. Eta gero, badaukagu pixka bat hor
ez da zuzena, ez da, batzar nagusian euskeraz, eren bat euskeraz egiten dugula, beraz hor badago nahiko bidea hobetzeko. Beste eremu baten, korporazioko eremuetan, hor badaukagu hainbat foro, ba, urtien behin edo antolatzen ditugunak, bai finantzakoak, bai personan foroak, berrikuntzakoak, bueno, daneti daukagu, eta gero formazio kooperatiboa ere egiten dugu. Eta hor egoera gakoak izaten dira, ba, bueno, alde batetik izlarien gaitasuna, noski, mintzakideen jarrera eta konpromisoa, hartzaileen ezagutza eta aldi bereko itzulpena ere bai. Bueno, aldi bereko itzulpena aipatzen dugu, bueno, batzutan ere gertatzen zaigulako jente asko biltzen dan lekuetan askotan aitzaki esaten da, ez? Ba euskaldun asko igual estirela egongo, euskeraz moldatzen estirenak eta orduan aitzaki horretan beti normalen tendentzia joera izaten da erderara jotea, ezta? Orduan nik uste dut badauela konponbide tekniko bat, ez, aldi bereko itzulpena, gainera guk desente erabiltzen duguna, eta horrek ahalbidetzen gaitxu bentzet euskera gehiago erabiltzera. Emaitza batzuk, batzorde iraunkorrak, euskeraz, batzorde iraunkorrak zuek ulertze aldera, ba, bueno, hilero biltzen dan organo bada, oso, bueno, importantea, agian korporazioan daukagun importanteena, kooperatiba ezberdinetako konpromisarioak edo ordezkariak etortzen dira. Eta bilera hori, azkenengo urtetan, bere dinamika naturala da, gainera euskeraz egiten da. Euskeraz egiten da, dana, osea, bertan egiten den ahozko informazioa, aktak eta hori dana, ba, euskeraz egiten dugu. Eta benetan hori lorpen handia da, eta horretaz oso harro gaude. Berriz, kongresua urtero antolatzen dugu, eta, bueno, hor ikusten duzu, gure azkenengo kongresua iazko uztailean egindakoa 160a ba, euskeraz egin genuen, eta gero foroetan eta bilkuretan hor bai, benetan, txakala edo pajara ondia ematen digu, eta egia esan da hor, bidea oraindik hobetzeko asko daukagu, ze bai, ba, bueno, finantza forotan, personen forotan, berrikuntza forotan, hor kostatu egite zaigu gehiago euskera erabiltzea. Naiz eta hor aipatu beharra daukat, formazio kooperatiboan guk badaukagu hezkuntzetxe bat, Otalora izenekoa, eta bertan egiten dugu formazio kooperatiboa, eta formazio kooperatiboan joan zan urtean 1600 persona pasatu ziren hortik, eta horietatik 900 formazioa euskeraz egin zuten. Nik uste datu nahiko interesgarria dela. Eta gero, eremu publikoan, bueno, ba, hartzaileak ere oso importantia dira, gonbidatu gaituzten ekitaldiaren antolatzailea, ba, zenolako perfila daukaten, edo nundik etorri den konbite hori nik uste dut oso importantia dela, gero jakiteko euskerak, ba, bueno, aukera gehiago ukiko dauen bertan itxeko edo ez, eta gero, hizkuntza esplizitatzea ala ez, esan edot, baten batek gonbidatzen baldin bagaitu osain ekitaldietara, ba, ona izaten da, bentsek galdetzea, izue, ba, eta zer, euskeraz egiteko aukera badago, ze galdetzen espaldin bada, askotan, guztot, ze da, por supuesto, ba, erdera edo egingo dela. Orduen, nik uste dut, ona dela, bentsek galdetzea aukera egongo da, edo hasieran, edo bukaeran, edo nola egingo da, ezta, orduen, esplizitatzearen kontua hori nik uste dut oso importante dela. Bai, emaitzak denetarikoak eduki dugu, eta bakarrik bukatzeko eremu motzean, ertainean edo luzean, nik uste jarraibideak izatea beti dela oso baliagarria, eta norabidez aldatu edo okerreko bidea hartu badugu, ba, horretaz ohartaraztea beti dela lagungarria. Osea, besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, hau zezan gaur egin nahi duena, argazki bat atara zuekin batera, eta bueno, gure aldetik bentsat beste bi urterako pila badaukagula, bide hauetan jorratzeko eta mapa osatzen juteko. Atzo prentsa barrerako parrafo bat idatzi nuen, eta irakurri, bueno, aipatu emarko dizut, eta irakurri ingo ez, bestela komunikazioak gazarrotu ingo dizkea. Gakoa da, eragile euskaltzaleon pisua eta eragina unditzea gizartearen esparru guztietan. Erabakigunetara iristea eta hizkuntzaren aldagaia ardatzean kokatzea. Deialdi eta kontratuetan lehiakorrak izatea, euskarazko referentzia indartsuak eraikitzea, harreman pertsonaletan hizkuntza autoari eustea, norbanakoanaren aleginari babes kolektiboa ematea,
baldintzak sortzea aurreko guztia egingarri izan dadin. Iruditzen zait, bidea bandik ez daukagola oso zehaztuta, baina norabidea argi daula. Berrikuntza eta lankidetza berko ditugu, horiek sortuko digute ilusioa eta sortuko digute ambizioa, eta horretin ikustetu euskarak jauzi garrantzitsu bat emango dula. Eskerrik asko, animo, eta datorren ostegunean, espero zaituztegu, aldundiaren 25ean, tabakalean espero zaituztegu. Mila esker zuei.